Eguerdion, guztioi. Hizkuntza baten indarberritze prozesuan bere biziko garrantzia dute eragileen eta herritarren arteko harremanek, eta esan gabe doa oso importantea dela hartu eman horietan azaleratzen diren zauriak ezagutzea, aitortzea eta erreparatzea. Bai, gaurko jardunaldien izenburuak ederki dioen bezala, gero taldeko gehiago lortzea da helburua Nafarroa garaiko gizartean, eta horretarako aliantza berri horiek lortzeko, konplizitate berri horiek lortzeko gaude diskurtso eta mezu berriak ere ezinbestekoak direla, eta horregatik hildo diskurtsiboei buruzko honako solasaldi hau. Horre komeniko da aztertzea zeintzu izanen diren hildo diskurtsibo berri horiek, osagarri izan daitezen orain arte izan ditugun horiekin, eta kasoa pika behar bada ere komeni, ez da? Orain arte izan ditugun horiek aztertzea jakiteko edo ondorioztatzeko, nabarmentzeko, ze izan den eraginkorragoa, ze izan den egokiagoa, eta zer ez den izan horren eraginkor eta horren egoki. Izan ere, Euskara eztabaida identitarioan korapilatu da sarri, eta horrek biztan da ekarri du Euskararen kontrako jarrera hainbat sektoretan, baina izatez, gutago bakoitzak eduki dezakeen nazio ikuspegitik harago doan zerbait da hizkuntza, ez da ederki aritu garen ez orain hori esplikatzen. Eta zentzu horretan, konplizitate berriak eraikitzerako orduan, garrantzitsua da Nafarroako gizarteari helaraztea Euskararen aldeko jarrera, aniztasunaren, berdintasunaren eta bizikidetzaren aldeko autua egitea dela. Bai, azkenean kontua paradigma aldaketa baten aitzinean gaudela, lor politikoan, sozialean, komunikatiboan eta ingurumari horretan euskalgintzak ezinbestean egokitu behar duela bere diskurtsoa, egokitu behar dituela bere mezuak egoera berri horretara. Azken urteotan, biztan da, feminismoaren ikuspegitik edo jostezea sozialaren ikuspegitik, oroar euskalgintzaren diskurtsoari, euskararen aldeko diskurtsoari, ekarpen esanguratsuak eta eraginkorrak egin zaizkiola, akaso behar bada pika berriro Nafarroa garaian aintzat hartuz 2015-etik ona izan diren aldaketa ugariak erakundeetan batetik, baina euskararekiko jarrerei dagokienez bestetik, ez haute gauden halako astindu baten beharrean, ezta? Egokitzeko gure diskurtsoak errealitate berri horietara guzietara. Eta injustu dagoeneko iradoki dugunez, Euskararen aldeko hildo diskursibo berriak garatu nahiko genituzke datozen minutuetan, ez guk bakarrik, jakina ez gure gonbidatuekin batera, eta beraz, izenak aipatzarekin batera eskatuko nieke mesedez, igo daitezela holtza gainera, Amaia Nausia, Carlos Vilches eta Cristina Osés, haiekin arituko bai gara datzen minutuetan solasean, txalo batzuekin ere, handi ez daiok dugu harrera. Eta aurrera xeago aurkeztuko ditugu xeago ere, baina pista batzuk baizik ez, baliagarriak izan daitezkelakoan kokatzeko, behintzat geografikoki ere bai, ez da. Iruindarrak dira bai Amaia Nausia bai eta Carlos Vilches ere, eta Azkoienen sortua da Cristina Osés. Esan bezala, aurrera xeago aurkeztuko ditugu ganoraz, eta hau esatearekin batera, ohar bat, izan ere egia da gaur hemen gure artean edukitzeko genuela Lurralbizu, azkenean ez du posible izan ona bertaratzea, baina luxuzko ordezko bat dugu gurekin horregatik Amaia Nausia, beraz, eskerrik asko Amaia, azken, horrelako aldaketak izaten direnean, halako jendea hurbil eta prestu izatea oso eskertzekoa da. Bai, zalantza izpiri gabe. Iruditu zaigu egokia izan daitekeela aurkezpen errondan dagoeneko galdera bat luzatzea zuei, eta horrela kolpe bakarrarekin bi helburu erdietsiko ditugu. Lehenik eta behin Amaiarekin hasiko gara, besteak beste lehentasuna emanen diogu eskuzabaltasun handiz gure azken orduko deiari baiezkoarekin erantzun diolako. Amaia Nausia Pimulier askok ezagutuko duzue, Nafarroko Unibertsitate Publikoko
historia irakaslea batetik, Eusko ikaskuntzako kidea bestetik, proiektuen burua hain zuzen ere horren barruan, eta aipatzekoa sonhandiko ikerketa bat ere egin dutela Eusko ikaskuntzatik Nafarroan euskararekiko jarrerei dagokienez azken urteotan. Kaixo Amaia, estimatua dago, eta zuei hiruoi zuzenduko dizuegun galdera berbera, pixkat arestian aipatu duguna, ezta? 2015-etik ona euskararen aurkago jarrerak handitu egin dira Nafarroan, eta galdera da, zergatik gertatu den hori, eta bi azpi galdera egingo genituzke, nola funtzionatu duten 2015-etik ona diskurtso euskarafoboek, euskararen aurkakoek, eta nola erantzun dute, zen nik uste dut bai hor aurretik joan direla euskarofoboak eta erantzuten ibili dela euskalgintza, euskararen aldekoek. Beraz, nahi duzunean Amaia, eman egurra. Bueno, eskerrik asko, baita ere gonbidapena eta nigan pentsatu izanagatik Lur Arbizuren papera edo utxune hori betetzeko, saiatuko naiz ongi egiten. Beno, zure galderari erantzunez eta jarreren aldaketa horretan 2015ko inkesta soziolinguistiko horretan agertu zen eskortasun handitze horretan, nik esan nuke hori Marinak gako batzuk eman dituela, ez? Marko diskurtsiboen inposaketari buruz hitz egin du. Ciudadanos aipatu du Katalunian, baina badakigu Nafarroan momentu batetan aldaketa politiko bat egon zela, eta batzuk hegemonia horren arriskua ikusi zutela, ez? Orduan, horren aurrean, bueno, hainbat kontu edo diskurtso garatu zituzten, eta nik esan nuke diskurtso honek bi ardatz dituela, bat alitzateke inposaketa, askotan aipatu dena, eta bestea diskriminazioaren diskurtsoa, ez? Egia esan edo ez izan, esanen nuke askotan euskalgintzatik eta alderdi abertzaleetatik ere marko hori erosi dela eta horretan sartu dela, ez? Orduan, askotan gainera, nik ustut marko honetan, eta hor Eduardok ere aipatu du, afektuen kontua, ez? Hemen kolokan dauden kontuek zerikusi handia dute afektuekin edo identitate nazionalekin, ez? Gure ikerketan, anistasunaren kudeak eta demokratikoa Nafarroan izena zuen, hor beti esaten genuen, eta Oskarrek eta Iñakik aipatu dute, azkenean ikusi da elkarlanean ibili garela urteetan, eta gure asmoa zen, proiektuaren asmoa zen, gatazkaren kudeak eta gatazka egon badagoelako euskararen sustapenaren inguruan, eta nola kudeatu gatazka hori demokratikoki. Eta guk esaten genuena zen, gatazka horrena atzean, dagoena batez ere dela bi identitate nazionalen arteko talka. Orduan, zergatik beldur hori edo hegemoniaren arrisku horren aurrean horrelako diskurtsoak eraiki diren, nik esanen nuke interpretatu dena, identitate nazional espainoletik alderdi horiek interpretatu dutena izan dela euskararen edapenaren eskutik, edo sustapenaren eskutik, bozkak etorriko zirela, ez? Hau da, irakurketa elektoralista bat egin dute, edo egin zuten. Gero, hor sartu gaitezke edo ez, datuek ez dute hau baiestatzen. Ez dute baiestatzen, euskararen sustapenaren aldetik, edo eskutik barkatu, euskal abertzaletasuna handitzen denik. Ez erkidegoan, ez Nafarroan. Hori ez da baidagarria da, eta gero nego zute sartuko gara horretan. Baina hori da ikusi duten arriskua, hau da, aipatu da, gehiagotan, estatu nazio baten proiektuaren eskutik, edo hori lortzeko euskara baldin bada, euskararen edapena baldin bada tresna, nik horren kontra egin behar dut. Espainol nazionalista sentitzen ba naiz, proiektu horrekin bat egiten ez dudalako, ez? Orduan, hori da nik uste dut horren atzetik dagoena. Maltzurrak izan diren edo ez diren izan diskurtsoak, nire iritzia eta da baietz, ez? Gezurretan oinarritzen direlako, inposaketarena. Diskriminazioarena ere gezur bat da, badakigu, baina gero agian sartuko naiz eta Kristina ere hemen dago, Herriberatik datorrelako, eta gure ikerketan ere, eta gu lehenengo gauza egin genuela izan zen, Bastan, Berriozar eta Gastejonen herritar mailak antolatu genituen, eta han elkarrizketak egin genizkien herritarrei,
Eta oso gogoan dugu, oso presente dugu, Kastejonen egin genuen herritar mahai horretan, parte hartu zutenen artean euskaltzaleak zeuden, eta D ereduan, badakizute Kastejon izan zela herriberan D lerroa ireki zuen lehenengo herria, eta hor oso gogoan dugu nola hango ama batek esaten zuen D ereduan matrikulatu zuela bere alaba, baina hemen berdintasunaren kontzeptua sartzen da, eta nola zonifikazioak desberdinkeria sortu duen. Hori errealitate bada Nafarroan. Eskubidearen ikuspegitik kaltetuak ere izan dira herriberakoak, ze zonifikazio horrek ez die aukerarik eman euskera ikasteko, orduan berak esaten zuen, ni euskaltzale izan da, bai sentitzen naiz, eta ulertzea bere pentsamendutik diskriminatuta sentitzen naiz, niri ez hitzaidan aukera hori eman, ez nire erabakiagatik, baizik eta zonifikazioak eraginda, eta orain ni desabantaila batean sentitzen naiz. Naiz eta hori nahi dudan nire seme alabentzat eta bar. Orduan, esan bezala, gezurra izan arren diskriminazioaren diskurtsoak, zonifikazio horrek ere eragin hori izan du nafar psikologian eta gizartean, eta arrakala hori ere sortu du. Orduan, hori nik ustut ere garrantzia duela. Eta gero, ez dakit denbora dudan, edo ja luzatzen ari naiz. Labur bada bai, lehendabiziko erronda zen, eta komenia laburtzea pixka. Uste lurro bezen edortzea, ni baino. Asmatu dugun edo ez, diskurtsoetan esaten zenidan, ez? Aldera zen hori. Eta, klaro, paradigmaren aldaketa hor ere ulertu behar dugu gaudela horretan. Nafarroan euskerak duen egoera, eta Euskal Herrian oroar, euskalgintzak egin duen lanari esker da, eta hori ere aitortu beharra dago. Baina gure gaurko gizarte honetan militantziaren pisuak bada gaude paradigma aldaketa batetan, eta militantziak ez du hainbesteko garrantzirik. Orduan, parametro horietan jarraitzea lan egiten, militantziak salbatuko gaitu euskalgintzan edo euskararen sustapen horretan, kasoia ez du balio. Edo ez du hainbeste balio, naiz eta eskertzekoa den noski egoera delako oraingoa horri esker. Edo Apodakak esan du akademieko jendeak ez duela sintesirako gaitasunik, honako honetan Amaiak gutxi du baietz, bigarren puntuan behintzat. Bai, Usue? Iruentzako, ez, galderatzen. Bai, galdera bera, baina gero egin dugu salto, eta listo, bai. Carlos, zu soziologian doktorea zara, eta besteak beste aritu zara jorratzen bai kulturartekotasuna, bai migrazioak, bai soziolinguistika. Zure iritziare nahi genuke aditu, lehenbiziko gai honi buruz dagokienean. Mil esker, saiatuko naiz laburki esaten, ez? Nik uste lehendabizikoa ulertzeko eta beti azpimarratzen dugu metodologia kualitatiboa erabiltzen dugunean, zein importantea da edozein azterketa egiteko eta ulertzeko gauzak, inguruan bizigaren edo gauden analisis hori egiten. Esan beharra dago, noski kapitalismo potente batean gaudela, eta gero eta alternatiba gutxiago daudela, bai teoria, bai ideologia aldetik. Horrek ematen du egoera bat, diskurso potentzia guztia erabiltzeko gizartean eta jendearen gan. Beste aldetik, ikusten dugu gure gizartea gero eta aldaketa gehiago dituela eta erreski egiten direla aldaketak. Zakin nola esan, mende honen hasieran genuen kapazidade kritiko bat, mezuak bereizteko eta esateko gure burutik zer egin, zer ez. Gaur egun, gero eta abiadura handiagoan hartu behar dugu erabakiak, eraiki behar dugu gure diskurso eta gure jarrera ideologikoak, ikusten dugu gizartean nola egun batetik bestera aldatzen dira pentsamoldeak, egoerak, eta hori oso importante da ulertzeko zergatik baita ere diskursoak hain gutxi irauten dute eta zergatik aldatzen direnak, bai? Ikusi dugu zenba aldaketa dauden ez dakit teknologia munduan, sare sozialetan,
gero zein darra hartzen ari diren baitare komunikabideak, eta horiek dira bideak diskurso berri horiek edo aldaketa horiek egiteko. Horregatik, nik uste gero eta gehiago egin beharko zela ikerketa kualitatiboa, batez ere, eta orain aipatu dugun zenbat ematen duela gero eta jende gehiago dagoela Euskaren kontra, baina datu horretan ezin gara gelditu. Egiten badugu olako topagunean egin den ikerketarekin, eta hori azten gara ikusten, eta jendearekin metodologia kualitatibo baten bidez egiten badugu, jarrerak ez direla nolabait hain gogorrak, ulertu behar direla gero adierazteko nondik eta zergatik jendea esaten du olako gauzetan. Izango dugu denbora berra diskursoari buruz hitz egiteko eta esplikazioa gehiago emateko erabili dugun metodologia kualitatiboa bai estudio batzuetan, bai bestetan, eta horrekin saiatuko naiz gutxienez ikuspegi soziologiko bat ematen ere. Mila esker, Carlos. Kristina Osez, zu ere soziologoa zara, parte hartze prozesuetan aditua, parte hartu izan duzu, topagunearen eztabaida talde hauetan, eta eskatu diguzu, gaurko saio honetan favorez zuzenean galdera gaztelaniaz egiteko ez ibiltzeko aldibereko itzulpenarekin. Así las cosas. Cristina, en alguno de estos grupos de debate has comentado que en tu opinión, y lo dices esto además desde Azcoyen, desde Peralta, algunos discursos tradicionales a favor del euskera en zonas donde la proporción de vascoparlantes es menor tienen limitaciones importantes. Limitaciones y muchas veces es que directamente no funcionan. O sea, y yo entiendo el prisma siempre desde el que nos situamos en estos espacios, donde la preocupación parte de la comunidad euskaldun por el avance, pero las prácticas nunca pueden... Perdón, me están llamando. Qué oportuno. Perdón, las prácticas no pueden ser las mismas porque el contexto no es que sea diferente, pero sí la idiosincrasia de la gente que vive ahí. Es decir, y cómo se ha construido su identidad y cómo se construye continuamente su realidad. Decía Maya sobre la militancia a favor del euskera. Yo creo que justamente el movimiento pro derechos de euskera es profundamente militante. Esto no es algo malo, o sea, pero es una realidad que hay que visibilizar. Es un movimiento profundamente militante que pone siempre un conflicto y lo visibiliza, pero además pone la solución, porque lo tiene súper claro. Y esa solución pues va de visibilizar que no se puede acceder a determinados servicios en euskera en las zonas mixtas o vascófonas, y además pone solución, pues las cooperativas de padres, etcétera, etcétera. ¿Qué es lo que pasa en las zonas donde no se habla el euskera, no se escucha el euskera? O sea, no se escucha. Pues que no se vive eso como un conflicto político, ni como un conflicto lingüístico. Entonces, la pregunta real en las zonas no vascófonas es cómo tratar un conflicto que aquí se percibe como un conflicto político, pero que realmente allá no lo es. Es decir, les da igual. En la Ribera, la mayoría de las personas vive con normalidad sin escuchar ni una palabra del euskera y además no le preocupa. Y eso es un problema a la hora de construir pues un discurso, y que el discurso que utiliza de forma generalizada y que es un discurso aterrizado en determinadas zonas pueda calar en la Ribera. Pero es que esto lo hemos hablado muchísimas veces en muchísimos foros y se ha contrastado muchas veces, ¿no? Pero es que parece que hay que volver a traer, y no es un enfado, algo así, pero parece que hay que volver a traer el hecho de que a la gente de la Ribera hay un porcentaje muy alto que le da igual. O sea, yo de mi comunidad, o sea, de mi entorno más social, yo cuando les dije otra vez que iba a retomar, que me iba a apuntar al Euskaltegi, me dijeron, ¿cuántas horas? Pero tú estás flipada. O sea, y son personas que probablemente estén a favor, pero no van a hacer ese esfuerzo. Porque realmente en todos esos, muchas veces percibimos, o se percibe desde la comunidad no euskaldun, que el esfuerzo tiene que ser del 100. O sea, que tienes que irte mañana a estudiar euskera. Y hay muchas formas de apoyar el idioma y de hacerlo avanzar, que es con discursos y con prácticas pues que sean un poquillo diferentes. No, está bien, Cristina, porque luego precisamente te preguntaremos sobre cómo, ¿no? Bueno,
qué ideas se pueden coger y aplicar esto que comentabas de que no sean todo o nada, luego lo vamos a ir un poco sí. Y yo añadiría otra especificando. cosa, oso ekarpen interés, bueno, han sido unas aportaciones muy interesantes las de los tres, que sepáis que os podéis interrumpir o complementar, no voy a decir interrumpir, vamos a guardar cierto orden, pero si en algún momento veis, ikusten baduzue, hori ekarpenen bat egiten alduzuela, ateratzen ari diren iruzkin edo iritzi edo aipamena hauei guziei, egintzazue lasai aski. Bai, elkarren arteko solasaldiak areta beresgarria ginen du hitzartze sorta hau. Orain bai, Carlos aipatu duzu, eta orain bai argitu ditzagun kontzeptuak, ezta? Zer da diskursoa eta ze garrantzi du azterketa soziolinguistikoetan. Gero beste galderatxo batzuk ere segidan, baina lehenbizi hori, zer da diskursoa eta ze garrantzia du. Bueno, badire, esaten da, polisemikoa dela konzeptu, eta horrek esan nahi du, definizio asko daudela eta batzuk erabiltzen dutela bat edo bestea, bere interesa edo bere zientziaren araberan, bai? Esan dezakegu azkenean, diskursoa dela, segitzen dugun prozesua gure munduari aurre egiteko eta adierazteko. Bai, hori Foucaulten ikuspegia da, eta gero izan dira beste batzuk. Diskursoan badaude iritziak eta jarrerak, eta oso importantea da, ongi jakitea hori zeren batzutan, eraikitzen da diskurso iritziekin, eta dira zer teoria eta pentsamendua dauzkagun, baina horrek bideratzen du gero zenolako jarrerak egin behar ditugun. Eta jarrerak dira konportamendu modukoak, horregatik interesantea da aztertzea ongi bi elementu horiek, jendea pentsatzen duena, ez du esan nahi gero egingo duena. Batez ere gure bizitzan kontraesan asko daukagula. Eta askotan, soziolinguistikan egiten diren estudio kuantitatiboak izaten dira, eta bakarrik geratzen dira deskribapena bat egiten. Eta horregatik, kaso konkretu honetan, ari gara egiten metodologia kualitatiboarekin ikerketak, eta ikusten dugu jarrera euskararen alde edo kontra ez dela gauza hain simplea egitea, bai? Eta lehen esan duan bezala, diskursoa azten zarenean analizatzen eta baita ere desegiten diskursoak, zeren oso importantea da hortarako desegitea kate diskursibo elementu guzti horiek desegin eta jarri daukagun inguruarekin. Ezin da ez da ere diskursoa analizatu inguru ekonomiko, politikoa analizatu gabe. Gaur egun, ulertzeko zergatik gazteak ari dira parte bat, ez guztiak, noski, diskurso euskararen kontra egiten, ulertu behar da zenolako aldaketa politikoak sortu diren. Nola gaur egun oso zaila da jakitea zeintzuk diren diskurso egiazkoa eta gezurrazkoak. Trumpismo jarrita, ikusten dugu nola eraikitzen diren preziski diskurso batzuk, eta etika galdu da, eta orduan nahi du esan horrek ere, ez dela importantea gauzak ala diren edo ez, baizik eta zer esan behar da jendeari nik nahi dudana egiteko, bai? Eta hor, kapitalismoaren esentzia da, jendea uniformatu alde batetik, eta beste batetik baita ere, bideratu subliminalki nahi dugun gauzak esateko, egiteko, botoa emateko, edo jarrera bat hizkuntza batekin izateko ere. Bai, hain justu gurera ekarrita, zu Carlos parte hartu duzu topaguneak eta eusko ikaskuntzak eginiko euskararen inguruko ikerketa horretan, ez da, eta justo orain ginen barkatu galdetzekoak, ez, ze ondorio diskurso egokienez, eta horrekin batera are eta gehiago, nola eraiki behar dira beraz diskurso berriak? Bai, horretan, lehen esan behar da, guk ikerrari bezala ez dugu egiten duguna da diskursoak analizatu eta esplikatu zer dakarren diskurso horren barruan. Eraikitzea diskursoak ez da gure lana, ez? Egia da, eta hori parentesis bat bezala, egiten denean ikerketa soziologikoa merkataritza munduan hori bai egiten dela asko esatea. Gure bezeroak esaten ziguten, mesedez, ez esan nolakoa den nire produktua, ez zait interesante, ez dut aldatu behar ere. Ez zaitazu zer esan behar du jendeari nire produktua saltzeko. Eta, karo, metodologia kualitatiboarekin aztertzen baduzu diskursoa, badakizu jendea nola bideratu, nola manipulatu, produktu bat erosteko, manipulatu bere sensazioa, bere beharrak
manipulazio batekin. Orduan, karo, gaur egun baliteken ikerketa kualitatibo bat eginez, euskara munduan adibidez gero manipulazio edo sortu diskurso berriak. Baina hori ja gure bezerok izaten dira, nahitzen gobernu batek enkargatzen badigute estudio bat egitea, guk ematen dugu diskursoa eta desegiten dugu elementu guztiak, eta baditu elementoa jakiteko ze politika eta nola kontatu behar duen edo zabaldu behar duen elementu horiek. Horregatik, metodologia aldetik, nik uste soziolinguistikan bakarri geratzea datu kuantitatibo horietan arrisku ikaragarria dauka, zeren ez dugu lertzen zergaitiak. Eta hortarako metodologia kualitatiboa eta baditu orain momentuan teknika asko egiteko, adibidez, guk bi estudio hauetan erabildu teknika diferenteak. Alde batikan, elkartzeko talde zabala batzuk, topagunean egin dira, gaztanean zetean grupos de encuentro, eta beste ikerketan egiten ari garen momentu honetan, erabili duguna da talde triangularrak. Eta talde triangular oso interesgarriak eta baligarriak dira ikusteko diskurso sozial sortzen edo aldatzen ari den momentuan. Eta gaur egun, hainbeste diskurso berriak edo aldaketak sortzen direnean, talde txikietan jendeak kontatzen du bere ikuspegia, bere esperientziak, eta orduan oso baligarriak izan dira olako estudioak eta diskurso berriak egiteko. Ederki, Amaia, Arestian ere aipatu duzu, eusko ikaskuntzaren ikerketa, metodo kualitatiboak erabilita garatu duzuena, Nafarroa garai osoan zehar taldeak sortuz, hainbat urtez, eta aipatu duzu, eratorri duzuen ondorio nagusietako bat dela etorkizunean euskalgintzak bere diskurtsoetan nolabait ere bazterrean utzi beharko lukeela edo askatu beharko lukeela abertzaletasunarekiko. Zure irudikoz, Arestian azaldu duzu pixka bat hori nondik nora eratorri duzuen edo ondorioztatu duzuen, baina zure irudikoz eta abia puntu horretatik nola eraiki beharko lirateke aliantza eta aldekotasun gehiago lortzeko diskurtso horiek. Lehenik eta behin esatea eusko ikaskuntza ez dela inor esateko alderdi politikoei ze diskurtso garatu behar dituen, ez da ere alderdi abertzalei, baina bai kokatu dugula gatazkaren muin hori talka identitario horretan, ez? Eta esaten genuen hortik askatzearen beharra euskararen sustapenaren mesederako Nafarroan esaten genuen, ez? Badakigu gehiengo bat Nafarroan identitate nazional espainolarekin edo hortik hurbilago sentitzen dela, eta beste batetik diskurtsoa alin bada euskararen eskutik nazio identitate euskalduna zabalduko dela, logikoa da pentsatzea hori euskara besarkatu nahi ez izatea. Afektuei buruz hitz egiten genuen, leno. Zaila da ere afektua sortzea hizkuntza batekiko ezagutzen ez duzunean edo inongo kontakturik ez duzunean. Kristinak esan duen bezala herriberan, ez? Ez dago kontakturik, egunerokotasunean askotan ez dago inongo kontakturik euskararekin, eta gure hezkuntza sisteman, zonifikazioaren ondorioz, errealitate hori sortu da, eta ikaslegoaren gehiengo batek ez du inongo harremanik euskararekin. Orduan, gure proposamena da beti ere bizikidetzaren izenean eta bizikidetza ulertuta bestearen aitortza, ez bakarrik elkarrekin bizik, eta bestea ere aitortzea, bizikidetza horren bi ardatzak izan behar direla berdintasuna eta aniztasuna. Leheno egonda ez da bai da hondia anistasunari buruz, zer den anistasuna. Orduan, guretzat berdintasunaren ikuspegitik zonifikazioak sortu duena oso mingarria da Nafar gizartearentzat bizikidetzaren ikuspegitik, txapuza bat da ere, eta arrakala hori sortu du. Orduan, nola eskatuko diogu inongo harremanik ez dutenei hizkuntza horrekiko errespetua, txikimendua, inkluso afektua, ez? Sortzea, orduan, lehenengoa da, berdintasunaren izenean,
Ez dugu esaten zein izan behar den hizkuntz eredua eskoletan, D eredua izan behar duen, A ereduan izan behar duen, baina euskera izanik Nafarroko hizkuntza, hezkuntza sisteman egon behar du, derrigorrez. Modu batean edo berdintasunaren izenean bada ere. Karo hor, gure elkarrizketetan berdintasunaren aldarria eginez, batzuk ere defendatzen zuten, eta ikusi dugu, eta entzuten da Nafarroan, berdintasunaren izenean, defendatzen dutela, berdintasun bat, alabaja esaten dena gazteleraz, edo behera eginez, hau da, berdintasunaren izenean orduan euskerarik ez. Bai? Karo, eta hor gu jartzen dugu anistasunaren beste printzipio hori mai gainean. Bizikidetzaren ikuspegia esaten genuen, berdintasunean eta anistasunean oinarrituta. Berdintasuna alabaja horrek ez luke errespetatuko anistasunaren printzipioa. Bai? Beti ere, Iñakik eta Oskarrek esan duten bezala, euskarak duen lurralde bakarra hau izanik. Bai? Orduan, bi printzipio horiek errespetatuta berdintasunarena eta anistasunarena lehenik eta behin hartu beharko litzateke lehenengo neurria litzateke hezkuntza sisteman derrigorrezkoa izatea euskara, esan gabe edo sartu gabe zein den eredu jarri beharko genuken eredua proportzional. Baina hor sartuko ginateke diskurtsoekin loturik sortu ohi diren edo dagoeneko finkatu dituzten dikotomia batzuetan, ezta? Askatasuna versus imposizioa da bide horretatik dikotomia ditxosozko horretara goaz, ezta? Nola gainditu dikotomia horiek, nola sortu kategoria berriak? Bueno, nik uste Marinak ere gako bat eman duela eta orain ere aipatu da, ez? Kapitalismoa edo diskurtso neoliberala askatasuna ulertuta ardurarik gabe, ez? Orduan, askatasunaren edo diskurtso horren aurrean, nik uste dut aurrean jarri behar dela eskubide berdintasuna eta anistasunaren printzipioak. Horrekin, ez? Horretan indarra jarri behar da, behin da berriro. Eta bestetik nik uste dut ere feminismoak egiten dizkigun ekarpenak, ez? Dikotomia batean ere bizi gara ere Nafarroan, eta euskalgintzan ere sartzen gara askotan dikotomia horretan, bestearen bestea, irabazlea, galtzailea, bueno, askotan irabazlea beste aldean kokatzen da, eta gu kokatzen gara galtzailearen horretan, baina etxai, ez? Erasotzaile, bueno, dikotomia horrekin ere apurtu beharra dago bizikidetza osasuntsu bat nahi balin badugu. Eta disglosia batean bizi garela ere aitortuz hori evidentea da. Ez dakit erantzun dizu da. Bai, erantzun didazu. Erreparatu diote, Kristina, Amaia mintzoz zen bitartean aritu zarela buruaz baietz, eta lehenago aurreatu dituzu zenbait kontu, beraz, geratu ditzagun orain. Me fijaba, Cristina, que asentías con la cabeza en ciertos momentos cuando Amaia hablaba, y antes también nos adelantabas ciertas cuestiones, vayamos ahora a desarrollarlas. A la hora de construir esos nuevos discursos, ¿no?, que comentabas anteriormente también, Cristina, ¿hacia dónde enfocarías tú el trabajo? O, bueno, dicho de otra manera, ¿qué discursos favorecen el avance del euskera en zonas en las que el número de vascoparlantes es pequeño, o bueno, en zonas no vascófonas, digamos? O sea, yo creo que también antes de eso hay que entender qué tipo de objetivo tenemos. Creo que uno de los principales problemas es que la gente que nos juntamos y que hacemos aportaciones en torno al avance del euskera no tenemos en ningún momento los mismos objetivos porque estamos continuamente mirando sobre el prisma de nuestra realidad concreta y eso impide que las propuestas que podamos llegar a hacer desde la comunidad euskaltzale de la Ribera, que no es euskaldún, pero que es una realidad de años y que lleva además muchos años trabajando muy solos, es identificar el objetivo. Yo mi objetivo lo tengo muy claro. O sea, yo llevo años con mi objetivo clarinete. Y es, una vez que se abre el modelo de la Ribera, cómo puedo apoyar con mi práctica y con mi discurso cotidiano y concreto en mi entorno social y político a que la convivencia de esos críos que ya están en el modelo de cuyos padres no hablan euskera, pero su aportación al euskera es muy importante, ¿cómo les puedo ayudar? En plan, ¿cuál es mi aportación?
Y creo que cuando hablamos de esos discursos y de esas prácticas, es muy importante el reconocimiento de la imposibilidad. Es decir, nos centramos mucho en poner sobre la balanza que mi entorno haya sido solamente castellano y que mis padres hayan decidido no o sí o apuntarme, y que yo ahora como adulta ya en X años haya aprendido euskera. Se valora mucho ese esfuerzo del total, pero no se valora el acercamiento que yo haya podido hacer al euskera en estos años hasta que yo decido apuntarme al Euskaltegi. Y creo que en el proceso es mucho más valorable el que yo haya desmitificado determinados discursos, que me haya vuelto a reconciliar con ellos y que mi práctica cotidiana sea la de aportar. Por eso, con ese objetivo, ¿qué puede hacer la comunidad euskaldun en las zonas no vascófonas? ¿Qué se puede hacer? O sea, ¿cuál es el aporte? Yo entiendo que los objetivos de la comunidad euskaldun en Iruña son profundamente difíciles y legítimos, como la reivindicación de vivir en euskera, que te atiendan, pero también creo que hay que tener un poco prisma de... yo cuando quiero que se fomente el euskera en la Ribera y que se hable más, es porque quiero que los derechos lingüísticos se amplíen y se hagan desde el prisma de la igualdad de acceso y se hagan desde que, pues bueno, que yo entiendo que 2 más 2 son 4, y si hay cada vez más comunidad euskaldun y más comunidad euskaltzale, los derechos lingüísticos de toda la comunidad avanzan. Por lo tanto, las prácticas, tienen que cambiar en ese sentido. Es decir, ¿qué se puede hacer en la Ribera? Porque los padres ya han apuntado a sus hijos al modelo D y para ellos ya es suficiente, ellos ya lo perciben como algo ya, como un paso, y de hecho lo es. Porque el entorno no apoya esa decisión, que es profundamente política. Aquí hay un error conceptual que yo creo que se repite muchísimo, y es el de entender que cuando rebajamos el discurso o ponemos objetivos más micro, estamos despolitizando el euskera, y es mentira. No hay nada más político y nada más militante que bajar al terreno de la realidad contextual, histórica, y ponerlo en ese prisma y decir, hablar de las imposibilidades y decir, ¿qué puedo hacer yo como comunidad euskaldun dentro de este proceso y cuál va a ser mi aporte a la comunidad no vascófona que apuesta por el euskera en muchas formas, no solo estudiando muchas horas, sino en otros entornos y en otros contextos? No es despolitizar el euskera, rebajar objetivos, de hecho es politizarlo. Ederki, mila esker, bai, noski? Bai, estudioan egiten ari garen ikerketa kualitatibo honetan, Xabier Eritzarekin batera, esan behar du baita ere, egin dugu baita ere beste gauza interesgarria da entzutea taldetan etorkinei. Eta hor, baita ere, gauza batzuk harrigarriak atera dira. Alde batikan, nola ikusten dute euskal komunitatea, nola esan, komunitate potente batekin eta harro. Eta nola aritzen dire defendatzen euskera, baino baita ere bere kultura eta bere imaginario kolektiboa. Eta kritika egiten dutena da, nolabait, komunitate oso itxia dela, beraiek ikusten dutela, nahi dutela bere seme-alabek euskara ikastea, eta baita ere parte hartzea sortzen diren dinamikak eskoletan, irtetzea, bidaiatzea, eta ekintza asko egiten direla, eta erderaz egiten ez direna, gainera garbi esaten dute. Eta horregatikan esaten dute behar dutela informazio gehiago, bai zeintzuk diren eredu ikasteko, eta baita ere euskal kultura inguruan dauden elementuak falta zaiela informazioa. Orduan, nik uste hori baita ere oso interesgarria dela, batzutan nola zabaltzen den edo ez den zabaltzen informazioa, eta etorkinen posibilidadeak euskal mundura hurbiltzeko, badago baita ere ikaragarrizko lana egiteko, gainera presatu behar da, gaur egun Nafarroan 18 personak beste herrietatik etorriak direlako. Ederki, zizarete dinamika interesgarrian, hau da, elkarren diskurtsoak osatzen, eta amaitzeko, hain zuzen ere, proposatu nahi genizuen, hiruon artean eztabaidatzea azken kontu bat, eta da,
Eusko ikaskuntzako ikerketa horretan ederki diagnostikatu duzu, ez da, hizkuntza, euskara, hizkuntza politika daukagu gatazkaren erdian, bi identitate nazionalen arteko gatazkaren erdian. Orduan, gauza bat izan daiteke diskurtso berriak pentsatzea, diseinatzea, baina beste bat gizarteratzea gatazka giro horretan nola kudeatu hori, ez da? Izan elitzateke gure azken gaia eta Amaia konparaziora horretan buru belarri aritu zaretenez, zu izan zintezke lehendabizikoa erantzuten. Nik uste dut aipatu ditu dala, baina lehendabizikoa da bestearen aitortza, ez? Batzutan ere nafartasunaren monopolioa aipatu dugu ikerketan, ez? Eta kuriosoa da nola bi identitateek aldarrikatzen duten nafar identitatearen monopolioa. Hau da, zer da nafarrona izatea. Batzuentzat nafarrona izatea da gazteleraz hitz egitea. Bueno, denek aipatzen dute Osasuna, jakin dezazuten, eta San Ferminak eta bar, baina badirudi, eta askotan, ez, Barzinaren garaiak gogoratuko ditugu nafarronak deskribatzen zituen, ez? Eta, badago horren inguruko diskurtso bat, zer den nafarrona izatea, eta badirudi, batak ez diola besteari aitortzen nafartasun hori, ez? Batzuentzat euskaran egon daiteke ardatza edo oinarria, nafartasun horren ardatza, eta beste batzuetan justo euskara ez da sartzen nafartasunaren kontu horretan, beste kontu batzuk sartzen dira. Orduan, aitortzaren kontua, ez? Letorke lehenengo gauza bizikidetzaren eta gatazkaren kudeak eta demokratikoaren ikuspegitik besteari aitortza hori ematea, ez? Hori lehenengo gauza litzateke. Dikotomia horretatik ere askatzea, etxai edo bestea gu horretatik ere askatzea, nik uste dut baliagarria izanen litzatekeela. Eta, hori da identifikatu duguna, bizikidetza edo ezakit, kalitatezko bizikidetza bat eraikitzea eta ez bakarrik bestearen onarpena edo tolerantzia bestearekiko, baizik eta aitortza. Gainontzeko zer diozue? Cristina, ¿qué nos cuentas a este respecto? Es que, a ver, yo estaba ahora dándole vueltas al tema de la convivencia y es que la Ribera, por ejemplo, está aprendiendo ahora a convivir con el euskera, pero no ha convivido nunca. O sea, yo pues he estado siempre en la comunidad euskaltzale en Peralta y era en torno todo a lo cultural, porque en lo idiomático pues solo modelo A y punto, ¿no? Y ya está. Pero es que el otro día en los actos de la Corrica yo me quedé flipando porque yo era la primera vez que estaba escuchando euskera en el pabellón. O sea, hablar a la gente euskera. Y eran los chavales del modelo D que tienen ya 7, 8 años, que estaban entre ellos, claro, ellos identificaban, aquí se me ponía un poco como el germen este de investigadora, de socióloga, y yo veía cuál era el contexto en el que se estaba desarrollando que los críos estuviesen hablando entre ellos euskera. Lo primero es que habíamos abierto por primera vez la Corrica como tanto al modelo D, al modelo A, a los gurasos y demás. Entonces habíamos hecho un formato ya diferente, no solo pues más vinculado con el pueblo. Estaban los padres, estaban sus compañeros de clase, había profes, veía por primera vez comunidad. Y esa construcción de la comunidad se salía totalmente de las prácticas que incluso nosotros habíamos tenido años anteriores, ¿no? Entonces escuchaba y yo lo miraba y decía, no me lo puedo creer. No me lo puedo creer porque es que realmente la sorpresa era que se estaba construyendo comunidad euskaldun. O sea, y eso era muy complicado antes por el tema de la zonificación, evidentemente. Pero creo que también tenemos que intentar ampliarla. Es decir, los críos van a hablar y estaría muy guay que hablasen en los entornos de ocio.
pero hay que construir esos entornos de ocio. Es que no tenemos los medios para hacerlos. Me refiero, es que es imposible. Y los padres tienen que dar un paso adelante en torno a su militancia política con el euskera. Pero también hay que explicarles esas limitaciones. Y muchas veces en los grupos de contraste, los grupos de discusión en los que se hablaban y en los que yo personalmente he participado en algunos, las realidades eran tan distintas que era imposible llegar a consensos, porque no solo la forma de construir las identidades, sino la forma de vernos los unos a los otros era diferente. No sé si ya me estoy yendo por los cerros de Úbeda, pero es que yo quiero que entendáis que la realidad es tan compleja y es tan distinta que necesitamos algo más que se nos exija estudiar. O sea, necesitamos apoyos en muchísimos ámbitos. Entonces, yo a veces también necesito mi palmadita en la espalda así, que alguien me diga, muy bien, Cristina, tus 8 horas de euskera a la semana. O sea, porque es complicado y yo, último apunte que voy a hacer al respecto, yo siempre me he sentido parte de la comunidad euskaltzale. Hace el 2021 vine por primera vez a esta mesa, o sea, a una jornada, y ahí empezó otra vez mi conexión con, o sea, mi venga, va. Creo que me encontré con personas y con gente que me hicieron reconciliarme con el idioma y es el único motivo por el que yo ahora mismo estoy en AECA estudiando euskera. Y el entorno puede ser muy proactivo a que se cambie el discurso. Y cuando yo bajo al Ribera lo cambio totalmente, no soy tan exigente, pero creo que hay mucha gente haciendo muy buen trabajo también en el entorno euskaldun. Y la cosa es identificar a esa gente y juntarte con ella. Carlos. Amaiak esandakoari gauzatxo bat bai, identitateak momentu honetan gizarte bera aldatzen ari da, ez? Gizarte honetan identitate klasikoak ja pilpilean jarri dira nolabait, eta bai euskal identitate, bai nafar identitatea eta bai espainol identitatea, eta hori badago azterketa sakon bat egiteko aldatzen ari daia. Bai, Nafarroan ikusi duguna da, euskararen kontra, hola, naiz eta ideologia politiko eskuindar indarrak garbia agerian uzten dutela kontran edo ez daudela ados, ezakit nola esan, gero eta gehiago onartzen da gure kultura edo gehien nafartarren kulturan dagoela euskera. Bai, hori entzun dugu. Naiz eta herriberan garbi esaten zuten, baina euskaltzaleak tafadetik gora. Bai, zatiketa hori harrigarria da, baina entzun dugu talde diferentetan. Tafalak markatzen du euskaltzalen muga. Bai, bueno, hori hor dago. Leno noain zen. Leno noain zen. Orduan ez da. Bai, baina garbi ageri da eta talde diferentetan horregatik esaten du. Nik uste sortu den gazte inguruan diskurso kontran da bi elementuetan batez ere. Eta esplikatzen da soziologiatik gaurkotasuna edo teoria esaten den teoria del presentismo, gauzak gaur eta bihar pensatuko zer egingo dugun, eta gaur euskera oztopatzen ditzen bai gauzak egiteko, eta gero pragmatismoa, praktikotasuna esatea. Gaur, gaztean ezen eta baditut arazoak lan egiteko eta administrazioan sartzeko eta eskatzen bada euskera jakitea, horren kontra nago. Eta hori da pragmatismoa. Nik ez nuke esango euskararen kontra jarrera globala dela, baizik eta zenbait elementu konkretuan oztopatzen badit lana egitea edo beste elementuekin harremanetan sartzea, orduan sortzen da sasi diskurso euskararen kontra. Baina beste elementuetan ikusten dugu baita ere gazteen artean eta beste adinetan ere ez dela ingogorra euskararen diskursoa askotan markatzen den bezala. Ederki, Carlosen hitzi zerbe gaineratzeko zarete. Ederki,
Penaz, egia esan da, baina eskerrak emateko tartea tokatzen da orain, ez da eskerrik asko Carlos, eskerrik asko Kristina eta eskerrik asko Amaia, entzulei ere bai, jakina, uste dut, oso, eskerrik asko zuen enpresioak hemen gurekin konpartitzegatik, erdietsi duzue solasaldi biziki argigarria eta interesgarria, osatzea hiruren artean, beraz, mila esker. Bai, eta txaloak nik uste dut merezi Eta txaloak dituena. orain, eta gero,